Grabatzen ari garen unean goizeko 11 izateko 8 minutu falta diren honetan Realaren merkatuaren inguruan hitz egingo dugu. Gogoratu behar da atzo irailaren batean amaitu zela merkatua futbolean, gizonezkoen futbolean hain zuzen ere, eta honen bestez Realarentzat ere merkatua amaitutzat eman zen. Pixka bat kronologikoki egingo dugu azkar, ez dut oso bideo luzea grabatu nahi. Lehen fitxaketa Amari Traore izan zen, ekaina inguruan fitxatu zuen Amari Traore Realak, kontratua amaitu egin zitzaion Renseko eskuinek hegaleko jokalaria zen, eta Realak fitxatu zuen oso fitxaketa garrantzitsua zen, izan ere lehen urtean Realak arazo handiak izan zituen eskuin hegal horretan, eta horren ondorioz Amari Traoreren fitxaketa ezinbestekoa zen, eskatzen zen, eta halaxe izan zen. Hori izan zen lehen fitxaketa. Gero ordea, David Silvaren lesioa etorri zen. David Silvaren lesioa iaia drama bat izan zen, zuzendari txuri urdinentzat, izan ere hilabete batzuk lehenago kontratua berritu zuen eta beste urte bete egoteko esperantzan geunden denok, baina azkenerako lotailu gurutzatua hautsi eta ondorioz futbola utzi behar izan zuen mago kanariarrak. Gero, ja etorri ziren bestelako gauza potenteagoak, ez? Izan ere, ekainaren 30ean, Asier Ilarramendiri kontratua amaitu zitzaion, ez zuen kontratua berritu Realarekin, aldagelan ere azaldu zuen, Sorloz Leipzigera joan zen, egon ziren Sorloz itzuliko zenaren zurrumurruak eta abar, azkenerako Valentzia aldera zuzen ere Villarrealera egin du saltoa aurrelari norbegiarrak, Pokorni ere saldu egin du, Jon Karrikaburu atzo joan zen Alabesera utzita, eta Jon Karrikabururen inguruan zer esan, erabaki ona dela, baina behar bada berandu hartu dena. Berandu hartu dena izan ere Jon Karrikaburu ja orain 2-3 aste edo hilabete esango dut, jada bere aurtengo taldearekin dinamikan egon behar zuen, eta ez behin liga txapelketa hasita ikusiko dugu, nola egokitzen den Alabesera, ikusiko dugu Luis García plazak zenolako garrantzia ematen dion Jon Karrikabururi aurtengo denboraldian, eta ea zer gertatzen den. Bestalde, Sainan ere joan eginda, Roberto López ere joan eginda, eta horren ostean, Ola Sagastiri eta Turrientesi lehen taldeko fitxak egin dizkiete aurten, eta badirudi gainera oso garrantzitsuak izatera deituta daudela, izan ere ez du beste erdilaririk fitxatu Realak, hor Doni Van de Beeken zarata edo egon zen, baina azkenerako ez du fitxaketa hori gauzatu Realak, eta ikusiko da ea ze maila ematen duten, hala ere oso garrantzitsua da Realak hainbeste arrobiko jokalari on atera dituen postu horretan, erdiko postu horretan, Ola Sagasti eta Turrientes bezalako jokalariengan konfidantza izatea. Gero, Ander Guevara ere joan egin zen. Ander Guevara lehengo urtean apenas izan zuen protagonismorik, urte onak egin ditu Realean, baina konpetentzia ere iritsi zaio, eta horren ondorioz Alabeserako saltoa eman du jokalari gasteiztarrak eta etxera itzuli da. Bestalde, Andoni Zubiaurre Eldensera joan da, aurten Unai Marreroren aldeko apustua egingo du Imanol Alguazilek. Zubiaurre Sansen bigarren mailan ongi aritu zen, maila oso ona eman zuen, lehen urtean lehen talderako saltoa ere eman zuen, baina ezin izan zuen lekua aurkitu, norgehiagoka bakarra jokatu zuen, Kazalegasen aurka kopako lehen jardunaldi horretan, eta ondorioz Realak Eldensera saltzea erabaki du. Gero, Andres Silvaren fitxaketa iritsi da, oso fitxaketa esanguratsua izan ere.
alde batetik min hartuta iritsi da, baina beste alde batetik errekuperatzen denean asko emango dio ziur aski Realari. Leipzigen sekulako denboraldiak egin ditu, gol asko sartu ditu, bere rol hori ongi bete du Alemania aldean, Sevillan ere izan zen, beraz liga ere ezagutzen du, eta oso fitxaketa garrantzitsua Realarentzat. Pokorni esan dugu joan zela, Gorosabel esan dugu lehen urtean zulo handiak egon zirela eskuin egal horretan, horietako bat Gorosabelen ondorioz izan zela esan daiteke, eta aurten ja Amari Traoreren fitxaketak eta gero aipatuko dugun beste baten fitxaketak Andoni Gorosabel lekuri gabe utzi eta Alaveserako jauzia eman du Andoni Gorosabelek. Gero Zakarian beste fitxaketa garrantzitsu bat 12 milioi ordaindu ditu Realak jokalari errusiarraren gatik. Ez dut asko ikusi, baina badirudi kalitate handiko jokalaria dela, areaz kanpotik ere asko jaurtitzen duena, eta iruditzen zait Realarentzat fitxaketa garrantzitsua batez ere etorkizunerako. Kieran Tierney, beste bat, honek luzexeago zeraman behar bada zurrumurruarekin, Kieran Tierneyren zurrumurrua azkenerako Eskoziarra iritsi egin da, eta nik uste fitxaketa garrantzitsuena hau dela. Izan ere, aurten Championsean jokatzeko Europan esperientzia duen ezker regaleko jokalari bat fitxatu behar zuen Realak eta halaxe egin du. Kieran Tierney, Realeko jokalari berria da, badirudi utzita atorrela erosteko aukerarekin, eta ze maila ematen duen Eskoziarrak. Gero atzo egon ziren mugimendu gehienak Diego Rico Getafera joan da, utzita, baina nik uste Porturen prozesu berdina eramango duela Realak. Diego Rico orain 2 urte fitxatu zuen Realak, Bournemouthitik, nahiko fitxaketa merkea izan zen, baina behar bada eman duen errendimendua ez da esperotakoa izan, eta ondorioz Getafera joan da. Beste kasu bat Robert Navarrorena zen, kasu hau askoz ere konplexuagoa zen. Lehen urtean Kopan partida oso onak egin zituen, gainera Kopan Realeko goleatzaile nagusia zen, baina Imanolek erabat mapatikan baztertu zuen, bere arrazoiak izango zituen noski, eta aurten ere liga hasieran ez du jokatu, beraz oso garrantzitsua zen irteera bat, eta azkenerako utzita Kadizera joan da, lehen mailan jarraituko du, lehen mailako erdialdean gelditu daiteke talde batean gainera, Kadiz bezalakoa, eta ikusiko du ze maila eta ze leku egiten duen. Álvaro Odriozola, atzoko beste izen garrantzitsu bat, itzuli da Donostiarra, itzuli da Real Madrilen arrakasta handiri gabeko ibilbidearen ostean, Bayern Munichen utzita egon zen, Fiorentinan ere, eta azkenerako Realera etorri da, badirudi 5 urterako kontratua sinatu duela Donostiarrak, eta esaten dugu joan zeneko maila ematen baldin badu, hau da, daukan moto hori erakutsi alde batetik, eta bestalde batetik berriz atzealdean ematen baldin badio, eta atzealdean laguntzen baldin badiote, oso fitxaketa garrantzitsua, baina oso garrantzitsua, eta salto handia eman lezakeena Realak. Eta gero, Alex Sola eta Jon Karrikaburu azkenik izan dira azken mugimenduak, hauek utzita joan dira Alavesera, egia esan ez genuen espero, batez ere Alex Sola Alavesera joatea, Jon Karrikaburua genekien entzuten zela Alavesera joango zela, ikusiko dugu biek ala biek zenolako maila ematen duten. Hauxe beraz Realaren merkatuaren inguruko iritzia, hurrengoan gehiago izango duzue Kirolunea YouTubeko kanal honetan, bitartean ongi izan, agur.